Kaixo berriz, ni Jordan naiz eta gaur beste jolas batzuk azalduko ditut familian egiteko zuen etxeetan, bale? Saio hauek izango dira ja pixkat korrika gehiago egiten eta ariketa gehiago egiten, orduan. Hasiko gea, pareta honetatik hasten eta itzuli behar gea, pareta honetara jun da etorri bat egiten, ariketa bat egiten, orduan. Lehenengo ariketa izango da, ni horrela jartzen naiz, hankak luze eta azpitik pasa behar diate, gero, ni berari, bale? Horrela jun eta etorri paretera, horrela denbora guztia, ni pasatzen diot berriz, azpitik honeaino, eta gero, buelta pareteraino, bale? Pertsona gehiago badaude, hobeto. Orduan hori da, ariketa lehenengoa da, jun eta etorri ariketa hau egiten hankazpitik. Hurrengo ariketa modu berdinean egiten da, bale? Egin behar dugu, jun eta etorri bat, baina orain pertsonen gainetik salto egiten. Orduan, pertsona bat jartzen da horrela, bale? Lurrean, eta ni gainetik pasa behar dio salto egiten, bale? Salto bat egiten, gero ni jartzen naiz horrela, eta beste salto bat. Jartzen da bera, horrela jun eta etorri, bale? Salto bat egiten, iristen ganean, buelta beste aldera eta iritsi bargea. Bale, hori da hurrengo ariketa. Oso ondo, hurrengo ariketa izango dira erreleboak. Gogoratu, bi pertsona baino gehiago jolasten badute, jolasa divertigarria bada eta hobeto egin daiteke. Orduan, egongo gara denak ilara batean, bale, eta gauza bat eduki behar dugu eskutan. Edo pilota handi bat, pilota txiki bat, egur bat, nahi dezutena. Gauza da, lehenengo hasten dela korrika egiten pasilloatik, bale, pasillo bat badezuten txean, nahiko luzea, hor egiten dugu. Egiten dugu, jun eta etorri objektuarekin, hurrengoari pasatzen diogu, bale, hurrengoa berdin egiten du eta bakoitzak bi aldiz, hiru aldiz errepikatu behar du korrika, bale, nahi dezuten alditan. Orduan, juten geha, bale, beste puntara, eta hasiko geha. Bakarrik da korrika egitea, bale, beste puntaraino, hasten da bat, eta hasten geha korrika, pareta ikutu, eta hurrengoari pasa. Juten da korrika, ikutzen du pareta, eta horrela denbora guztian, bale, jun eta etorri nahi zuten alditan. Hori da. Jazta, listo. Ariketa beste errelebo modu bat da. Orduan, pertsonak guztiak hasi behar dira eserita eta aurrean dagoena pilota dauka, bale? Pasa behar dio atzekoei horrela besoekin, bale? Buruaren gainetik eta azkenekoa aurrean jartzen da. Azkenekoa jarri behar da aurrean, gehiago bagea. Hartzen dut eta berriz aurrera. Pasatzen du pilota aurrean dagona eta atzean dagona aurrera jun behar du paretera iritsi arte, bale? Gogoratu, pertsona gehiago bagea, beti azkena dagona jun behar du aurrera. Horrela, pasatzen diogu. Bale, eta horrela ja, iritsi geha paretara. Ordu, honekin egin dezakegu bi pertsona baino gehiago, lau, gero ez da gehiago, gero ez da hobeto, bale? Oso ondo.